Epa, bideo honetan, aizu, adi zaude ezta? Bestela, 20 blokeatuko zaitut, Ez zaude lasai, laguna gara eta blokeoa kontu serioa da. Erakutsi egingo dizut nola egin. Goazen, nire kontua lehentasunak, pribatutasuna horri aldera. Hemen, beheko aldean, blokeo aukerak daude. Erabiltzaileak, argazkiak, gonbidapenak eta joko gonbidapenak blokeatu ditzakegu. Banan errepasatuko ditugu. Erabiltzaile bat blokeatzen badugu, ezin izango du gure profila ikusi, ezin izango digu mezurik bidali eta ezin izango gaitu bilatzaileetan aurkitu. Kasu berezietan erabiltzeko da hau, baten batek gehiegikeriak esaten badizkizu edo. Honela egiten da. Bilatu pertsonari gure lagunen artean edo bilatzailean eta profila aurkitu ostean egin klik gehiago botoian. Ondoren erabiltzailea blokeatu botoian eta azkenik onartu. Begiko ez duzun argazki baten inork ez etiketatzeko, joan zaitez argazkira eta egin klik ni blokeatu botoia. Erabiltzaileren batek gustatzen ez zaizkizun gonbidapenak bidaltzen badizkizu, joan nire kontua, lehentasunak eskaerak horrira eta bilatu gonbidapen horietako bat. Eman eskuineko botoian eta sakatu geroko gonbidapen guztiak blokeatun. Pertsona honen gonbidapenak ez dituzu jasoko. Horri honetan bertan, joko gonbidapenak blokeatu ditzakegu. Aukeratu jolastu nahi ez duzun jokoa eta jarraitu erakusten dizkizugun pausuak. Blokeo aukeren horri aldera bueltatzen bagara, blokeatu dugun guztia berton dagoela ikusiko dugu. Erraz, desblokeatu dezakegu.